gure urte guztiko azkenengo itzaldi xeukikoro gaur. Da guaz Leire Gomez, seguruna danok ezautu zuela, ondarrutarra bera, txalo bero bat. Ta bueno, Leiren ibilbidi musika mundun txiki-txikitxaztik hasi izan, ez? Txikitxaz unanue musika eskolan parkatu. Hasi izan ikasten musikit flauta traveseri. Eta 17 bat urteaz, Jose Ramon Arteta ezautut kantu lirikun mundun sartu zan. Baina musiki handik aparte 2009an Euskal Herriko Unibertsitatein lizentziaturia eta ban itzulpen gintza eta interpretazioin. Eta horreaz batea kapeko titulu egin ban, hau da irakasle isateko biran titulu. Eta hor karrerantzir hizkuntza asko jorratu zitzu zen, inglesa, frantzesa, italianu, oinarrizko rusu, asko. Eta hizkuntza guzti horre balixo isatze gaur egun hizkuntzak erakusten biharra etxeko. Gaur ez da etorri horrei buruz berbatzea, gaur musikin ingurun ibilikoa, kantun ingurun. Eta hemen mundun 2016an kantun titulatu zen. Eta kantu lehiaketetan parte hartu hau eta aipatzearren Euskadiko musikari gaztin 5. lehiaketan saridune izan zen. Eta kantu masterretan parte hartu hau izen handixakin batea da batzuk aipatzearren Ana Luisa Txoba, parkatu, Jaume Aragal, Isabel Rey, Ian Burnside, eta beste hainbat bai. Eta gaur egun Bilboko operako koruko kidera, eta Miren Urbieta Begaz segitzen dau beran tekniki lantzen. Eta gaur horretaz berbaen gozku, beraz beste baik eskerrik asko Leire, eta nahi zunin aurre. Eskerrik asko tortearen da noi, hasiko gaz gure presentazioa, bizkat nahi rotenara azaldu da bizkat nundi jungo dan, ero zehatxitauken hori titulu, nik nahi rotenara bizkat musika ero kantu teknikia emon ikuspuntu zientifiku, ero alberan alderdi zientifiku esplika, eta horrek laguntzezku gero gure tekniki lantzen, hobetzen, konstiente etxen gazenin. Ze etxen dauen ariketak guk betigaz etxen konstantemente bokalizazioik, baina bokalizazioik azkamaten dana da entrenamentu. Entrenamentu gauzak zelan epini, zelan ajusta, gure instrumentuai aldanik eta rendimientoik onena, zateko. Orduan, horretako onena isoten da gure gorputzan percepzioi bat eukitzeko ondo jakitsi zehatal gazen ebiltzen. Eta neikena bizkat da berbain ero komenta zelan kantu dela disiplina bat esparru asko lantzen da bena, esparru asko ikutzen da bena. Alderdi batetik eta gau akustiki. Akustikik asko mobiuten gatxu. Segun nun kantaten dauen, hasta reperto xube batzutan dezegokiz izaten da. Elixa batea juten gazenin, segun zer reverberazinoi da garran, reverberazinoi de eku, sonidun reboti, handixei bara, adibidez, barrokoko piezak, dizenak, nota asko kantanten dizenak eta harinak, reboti konstantemente da, zu kanta ala eta nota asko botatezunez, sonidu entzuten da borroso. Eta etxezu kriston lana, di kantak zoragarrixak eta ez totzue luziuten. Orduan, akustikin arabera, hasta repertoxu elegiteko premini ukiko genke, natxe batzutan tokira jeten gazen bertan eunin, eta probitzen dagoen ordu bete harinaua, eta ez dagoen eukitzen astirik repertoxu aldatzeko. Baina ikusteko zelako importantzixi dauken akustikik orzentzunin. Anatomixia behatut, anatomixite fonetiki lotute duz, fonetikan gaur ezingo asko sartu, ez da mongo astirik daneako, baina neiroten konturatzi, eta gaur bizkat itzaldixo hortitu, zein gure instrumentu, neiroten argi gehatzi, beti berba etxen dugu zelako instrumentu da kasu estarrixan, eta gure instrumentu ez da estarrixe, gure instrumenture gorputzo zu. Da ezatik modurure biolin bat hartu, eta zelako soka ederra, zelako instrumentu ederra, sokak di soinu produziuten damen atala, baina instrumento guztide biolino zu. Eta hemen hori de bizkat horren kontzientzixi hartzi ez, hau dala parte soinu sortzaili, baina instrumentura ala
gorputz guzti eta zelako importanti dan gorputze ezautzi, gorputze ondo eukitsi eta gorputze harmonixan egoti, bai? Alda batea, danak afektatezku, bai? Kostipau dakauenin, neskan kasun regli dakauenin ahotzkordak eta estarrixe inflama etxen da, eta horretan egunetan oso zietzak izaten gat teknikoki eze karentzixaik igarteko, bai? Porque hortxe eza egoten euneko eunin. Orduan euneko emoteko enbirxaten ga oso kontzentrata, biharra, al milimetro etxen, bai? Ez afektateko. Baina, bueno, ikuste zuen morure danak dauke zer ikusi, bale? Fonetikan, gero komentaxo txiki baten got, zelako importantzixi dauken zer gazen ahozkatzen, bale? Baina ez dut asko esplikak hortik, ez dela nastirik ez duzko emango, eta gero alderdi musikala eta artistiku. Kantante batek hori atalabe eukien berdau, bai? Azkan baten esaten da nahi zentzune monbitze, sentimentu monbitza, eta aparte neurtu, orkestia zalda batea jun, sarrerak ondoen, hori alderdi musikala eukiko benke, baina ez da bardine esati, zelako guapasa, tono liso baten ero, zelako guapasa, ez? Eta hori kantun be intenta enbizu emoti. Osea, teknikiai gehitxu bitzau beste gauza bat, bai? Dakau, tekniki gorputzana, gehi dikzinoi, bai, fonetiki, gehi interpretazinoi. Orduan ikusteko, bizka dala esparro oso zabala, bai? Jarraitzen baro, nahiko neukenara bizkat soinuai buruz berbain. Zer dan soinu eta zeintzuti beran ezaugarrixak, bai? Soinure bi gorputzen arteko ikutu bat danien, osea, golpe bat, rose bat, baina betire, nahi baik emotzat, eskukin egin. Rose bat, golpe bat, baina beti egon birdi gorputz bi, bai? Horrek sortzen dau vibrazioi batzuk, uin batzuk, onda batzuk, eta horretik sortzen da sonidu. Horrek ondak, isaleik ez regularrak, irregularrak. Irregularrak izan hor ikusten dugu soinu regularrak, bai, konstantiti guk ikusten duen ondeu. Irregularrak izanin, etxen gazku sonidu desagradabli, gutzako da zarati, bale? Eta regularrak izanin da soinu. Zein ebesta aldi, maiztasune, zemat onda, bai, produzituen dauen segundoko, eta ikusten dugu batzutan ondak dile zabalauak eta maiztasun txikixabaz, periodo baten ondak itxiabaraz, eta zabalau bati eta jiru bebai handixaba dauke, eta bestin, enkanbio dakau, periodo bardinin asko sonda gexa, estuauak, lusangiauak, eta hori xan altxagez sonido zorrotza edo agudu, bai? Diferentzixatun dugu sonido grabik eta sonido aguduk, bai? Zehatxik nahi esplikaten hau dana, soinu formantik nahi dutela esplika, bai? Eta gero adibide bat epiniko zuet. Zehatxik elegiurot hau argazkixe, guk soinu ez dugu ikusten, bai? Gu dakau belarri gaiaten gazkune, baina ez da gauza fiziko bat gutzako ez dobelako ikusten, ez dugu antzematen nor zentzunin, bai? Baina ureta botatzen da benin harri bat hor ikusten dugu ondak, bai? Uinak hor ikusten di. Eta horire soinuk etxen da bena. Ikuste zuen morure sortzen di, ez da sortzen uin bat, sortzen di, gu soinu bateatxi berbatzen dugu, baina uinak di asko, bale? Horrei diartzen gakoe formantik, bale? Lehengoko formanti, de emotezkune tonu, gure afinazinoi, esango. Eta gainontzeko formantik, bai, di beti agudu hauak. Osa, guk emango nota bat, eta gainontzeko formantik duz zabaltzen eta gero eta zorrotzauak isaten, bale? Orduan, esango, soinu guztik daukela harmoniko grabik eta harmoniko aguduk, soinu guztik, bale? Eta hori harmoniko aguduk ez benin garatzen, horrek ondak ez benin lortzen handitzi eta aurre etxi, entzuten dugu sonidu kalante, esaten dana. Kalante nahi dago esan, como que ez tala aiaten tonure, hor txera eta ez da perfecto afinata, zeo ze faltarau, jak bat, bai? Orduan, nahi rote momentu baten adibide bat epini, Alberto Mesedez? Vale. Bai? Bale, entzuzue soinu bixak, lehengoko soinuk potentzixak gexa eukan, bale?
eta gainetik brillanti hau azan. Bai? Igarritzazue brillanti hau azana. Biharren sonidu opaku hau azan. Betxandu gatzue? Sonido ilun hau azan. Ez ban brillaten horren beste. Bai? Da, eitzatela, enjotelako, produzirotelako erabaten, bai, bizkaten jot, engantxa ez lahateko urteten. Bai? Eta horrek etxen dau, sonidu, ilunagoa, eta ez dau brillaten horren beste. Bai? Eta ez da totalmente afinata. Faltara uzeo zer. Bai? Ez da igarri zuen. Bai? Bale. Hoixek konturatzeko, bizkat hortik ikusteko da, bai? Batzutan, gure belarrire afinatan biko litzak, ero gu barakau soinu belarrixan eta afinaten dugu. Baina ez gazen ez tekniki ondo etxen, ba igual ez ga ondo hori sonidu botaten, eta ez dugu lortzen horrek formante guztik garatzi. Eta ez dugu lortzen hori brillu, zazango harmoniko aguduk presente egoti, eta emoten dau kanpoa percepzioi desafinata dela. Bale? Gero nire dorti segien bizkat, segitzen bizkat akustikiaz eta lotute, bai, nire soinune abiaduri esplika zeinan, velozidadi, eta gero kuriosidade batzuk, bai? Dakau adibidez, bai, soinuke viajateko beti birdau euskarri batzuk, ero medixo batzuk, bai, transporte bat. Hemen espalitxak iseongo, ez aireik, ez ise bai, egongo balitxak edana utzik eta ase baik, espazixu moruro lokezea, guk sonidu produziko egunke, ahotzkor da bibrako leuke, baina guk ez geunke sonidoik entzungo. Ze horrek ondak eleukeukiko kapazidadeik viajateko. Viajaten dabe beti be, dakauelako mateixala ingurun. Horretxatxik mateixala oso importantire. Ikusten dabe morure hor, dakau gaza, likidu eta solidu. Eta eroaliena da solidu. Ordenin epinitxeraz, bale? Osea, gaza izan litzake gitxien eruten dabena, gazeko elementuk, bai? Likidure urrengoku eta soliduk, bai? Gexen eruten dabena. Horbe, zer ikusi dauke densidadik. Zemat eta mateixala densu hau eixan, eroali hau ara, bale? Orduan, beti be, juten baga, elixa batea, segun ze, elixa bat ezaten dut, normalin horretxetan tokixetak atan duelako, gubentzat, horrez eruten gatxue. Dakazu igual elixa handi bat, eta zetu, zelan beteko zu hau elixi, baina badauke marmola asko, altzairu asko, santuk burdina eta karre, atzanen eukitzen dabe, normalin akustika oso ona, bai? Beste batzutan, enkambio, juteza, ermitxa txiki ixe, apenas dauke muebleik, ez dauke iselako figurita, presiozuk, izaten dit, baina, eukitzen dabe, arrixe mazizu, bai, horrek arri lodi-lodixak, eta botatezu zarati, eta etxetzu zentzazio, xup! Desagertuko bazan morure sonidu, ez gatzu etortan bueltaik. Eta hori kantantintzako oso importanti izaten da, asko giaten ga entzuten daunaz, bai? Naiz eta entzuten dauena, ez dan zuek entzute zuen gauza bardine, bai? Zer nahi dut horreaz? Guke soinu entzuten dau bi ereta, bai? Entzuten dau kanpotik datorren reboti eta geuk barrun produziroen soinu. Orduan gure percepzioi geure ahotzana da oso diferenti. Horretxatxi danoi, kaseta epintxezkunina ikenduxun, hori enani. Ezaten duena dano lotzatute, bai? Ezkazku guztaten, isatxik. Zeba, gure ahotza bestera bat entzuten dauelako. Bi erata entzuten dago. Ezaten dabe, barruko belarrixe eta kanpoku. Oide interno eta externo. Ezaten dabe, bale? Orduan, gu kantantik giaten ga asko, geure percepzioekin, sentsazioik, ze sentiuten dauen, nundakauen presinoik, bai? Orduan, reboti, sentiutik geure vibrazioek asko laguntzezko, bai? Ez duenin geure ahotza entzuten, batzutan egoten ga ezin neurri sartute, eta hemen esaten dugu zeozen konfiantzia gauena junzatxe zatzea, eta ez aztazu ondo entzuten bara, ez para, saka gexan bibatzat, ez parotzak gexa justa bibarot, edo ez parot. Ez da kasu feedbackik, eta ez tozu entzuten zeure buru, orduan da, como zerna etxen, bai? Eta birrixatezu hori feedbacka atzeko gezatetzune, lasai hartu, ezin ixe, zu bakarri bota, fixa, eta aurrea zentzuten da, bai? Birxatezu baten bat hori ezateko. Ikusi zuen ez nazartuko zeintzut izen velozidadik, eta bai neirotena esan da, hoxe, temperaturik,
daukela zerikusia handixe. Zemat eta hotz gexa euki velozidade gitxia hartzen dau soniduk, bale? Eta zemat eta temperatura gexa sonidu dauke velozidade gexaua. Bueno, atzanin faktore asko topaten dit toki baten, eta zugutez lekoa eta etxezu aprobak. Etxezu kanta eta zentzazinoik ikusi, horretxeatxik kantantik juten gazen noa kantatean nahi xaten dugu aurretixaz entzaxa. Ez da entzaxa baita gazelako, sino que tokiren eiroelako amolda, ero tokiko zentzazinoitxan nahi xaten dugu batein, bai? Da junde, zelana, bai, ez, saka gexen bitzat, ez dutzat, hau emirdot, besti emirdot, biskat ajusta horit, ez da, listo, enjon nik neure beroketi ero entzaxu, bai? Hoxe egunin epintxi xaten da. Eta hortik pasat neirot intensidadi eta frekuentzixi esplikatea, bale? Intensidadi dezibeliotan neurtzen da, eta frekuentzixi erziotan, bai? Erziuti vibrazioik segunduko, bale? Idea bat etxeko, zema vibrazioa eaten gazkun, eta gero horra zen bigazena idea bat, ze velozidadea vibraten daben ahotzkordak horre vibrazioik sortzeko, bale? Ikuste zuen morure, frekuentzixi, ulertu zuen, zer dan frekuentzixi, entendiute zuen, da bagaz etxen sonido agudu haua, ero grabi haua, eta intensidadi fuerti haua, ero suabi haua, bale? Hor nahi dena esplika, gure entzumena zer dan kapaz entzuteko, ze gaitxasun dauken. Gure entzumenak entzuten dau, 20 herzio eta 20.000 herzioko baremun entzuten dau, bai? Baina egixena, nagusisak einala eta urti pasahala, juten gazela hori galtzen. Alan dabe sobre, esaten da normalin, Osea, ikusiko zuen morure, gero emoten dutenin neurrisak, bai? Baina egixeran normalin goiko frekuentzixi galtzen duela. Beiku baino gexan, normalin goxe galtzen dugu, bale? Eta esaten dabe, 60 bat urtea jaten gazenin, 20.000-etik 12.000 algazela baja, bai? Estimazio bat, botaten da gana, entendiuten da ganak, bai? Baina ikusteko asko bajaten da, alan dabe handixera dakauen kapazidadi, Zusta baik, bale? Eta horreaz nahi duten da, gero, konparaketa batein, bizkat, ez? Ahosku ze frekuentzixetan berbatzen dauen, gizonezkuk beti itxen dabe berba baju hau dakarre ahotza grabi hau antrazkuk baino, bai, natxo bat tenorrak izan, baritonek izan, dana dela, eta gero, denpora guztien ez gat tono baten berbetan, ondula etxen dugu berbetzen dabenin, da tonun gora eta bera ebiltzen ga. Orduan, gizonezkuk ebiltzen daben baremu berbetan, izango litzake 100 eta 100 bitxarteko. Bai, 100 eta 100 bitxarteko. Eta emakumin izango litzake 150 eta 300 bitxarteko, bale? Hortxe manejaten ga. Ume txiki batek, jasobarri batek, txilixu ala ata 400 herziota, bale? Eta gero konparako, idea bat etxeko, kantata noaia geiken, bale? Horrepinirot, bajo profundo bat, bajo sakona, xan litxakea gizonezku nahotzetan grabiena dana, beran nota grabiena alko litxakea aia 80 herzioa, bale? Eta soprano koloratura ero ligera bat, bai, harine, alko litxakea 1.100-1.200 herzio bitxartea. Osea, esaten oso nota agudu, bai? Eta hau danaz etako, orkesti. Orkesti gaur egunin, da afinata 400 herzioa, bai? Epokak eukirau, beste herzio batzuta ondana, adibidez, orkesta barroko bateaz kantai gozue, beti herzio bajua bat denoten da afinata, baina, bueno, hori ez da beti dauken tonu. Baina ikusteko ze alde ez, soprano 1.100 aia alda, eta orkesti 400 gero beran gora berak eukikorau, baina ikusteko aldi, bai? Orkestin erdiko hori, eta soprano noaiaten dan. Hori zetako, orkesti a todo volumen danin dezibeliutan, bai? Sopranuk ezingo dauero emon dezibelio bardinak 100, 120, 150 orkestin volumena ezin jau emon. Baina bai, egongo da, emoten herzio gexauatan dan nota bat. Osea, zorrotza badana. Eta gure belarrixak percepzioi handixau arauke sonido aguduntzako. Horretxatxik, emoten da benin sopran, agudu goiku eta orkestia toda traia, lortzen dugu agudu entzuti. Bale? Horire bizkatu ulertzeko zelan kristo etxen dago, kriston orkestazu barak hau hemen, bai? Horrei aurre etxeko. Ez dago emoten injarra emonen birda orkesta baten kontra data, baina ez dago beran burue errementako. Bale?
esango. Hori baino errazago etxen dago, esango. Bale. Ja pasakoa alderdi, anatomixine alderdire, eta hor neirote, lehenengoko puntu neiroten arain, gorputzan posizinoi. Gorputzan posizinoi de lehenengo gauzi zuzentzen dana, bai? Askotan, zortzimile gauz eta pentsaten ga, partituri, letri, jot arnazi, ez dotein, ez daize, eta bai, tire, amen, besti, eta ez dakiak gero buruzelan kolokabe. Kontu zebili berdau, askotan dakau oitxuri notetan goruz guzenin kokota altzateko, bai? Batzutan arnaziaz injar etxen gazenin kurbaturi etxeko gerrixan, eta horre gauza guzti zaino berdau, hau ez etxi, bale? Beti popi manteni berde berutz, bai? Eta gorputzak euki berdau, hor agertzen da morure eje bat, bai? Eje bat euki berdau, eta beti egon berde gorputze estable, bale? Ataletako importante bata hainkak zelan euki. Ze hainkak soportako dabe gure instrumento guzti. Eta gure instrumentun injarra eta oinarri xepiniko dabe. Bale? Beti egon berdi bizkat flexionata. Ze hola iparakau tensiñoi sortzen dugu gorputzin. Eta ikusiko denpora guztin berbatzen dutela relajaziñoi egon berdela kantun. Oso importantire relajata duti dana. Bestelan errementatxen dugu gorputze, bale? Beti bizka flexionata, bai, ez duen gaulan ipez, baina beti bizka flexionata, eta gero bi teori xaraz, bai? Batzuk ezaten dabe, beti hainkak zabalik, sekula ez gai ongo golaik, bale? Beti hainkak zabalik, batzuk ezaten dabe paralelun, bai? Eta beste batzuk ezaten dabe hainka bat aurrea, eta beste atzin. Zeuei komoduen dana, bai? Batzuk naxara bezkerra, beste batzuk naxara be eskumi, bai? Ni neuk naxarot hainki aurrin dakantena. Zeba, hau, honek emote ez da estabilidadean dixo olaik mobiteko. Baina ez tozta emoten estabilidadeiko olaik mobiteko. Orduan bizkat preso lagaten hau. Erora jarrera ban nahiko pasibu ez da albako deitxu, baina nahiko blokeau. Bai, tak, horna, engantxata, bai. Igual batzutan, pianua zazenin kontzertu bat emoten, ba igual jarteza, ero nahizuni nahi momento bat, kanta baza kantaten azerrezazena eta gorputzan posturi nahi zulako epini. Baina neun orokorrin naxerot hainka bat aurrea beti. Bai? Ze honek emotetzu estabilidadi alderdi guztitxeta eta alda batea aktiboza zetako. Ez naxo gainin zazenin beti zazelako zeo ze etxeko prest. Orduan, baten batei agarrate urten bibozu, betirakazu hori como prest morure urteteko. Bai? Noa urten bizun. En cambio, hola ipasaz, pentsan bizu bibidar, bai? Ulartzazue? Orduan, bai, nahi neman bebai komenta, gorputzan posizioa ez lehen esan dauena kokota, errekte eukitxi oso importanti dela, eta arpexe bebai oso relajate euki berdela, bai? Batzutan dakau, oitxuri ahoskatzen dauenin eta tensioa asko epintxeko arpexan, eta horren posizioa be importantire. Beti, hauei irai birdau, vertikalin, eta sekule ez horizontalin, bale? Beti vertikala izan birde idei. Eta holanik ez, bai? Ze batzutan oitxurira, esaten daue, eta etxen daue, eta izan biko litxake, bale? Adibide epintxeko. Posturak importantitile, bale? Ja, gorputzan atalak, instrumentun atalak iguzitxe, aztenga aire hornitzailekin, bale? Aire hornitzaiek di birikixak eta di basi. Esango, danan oinarrixe birikixak di. Ero zelan arnazten dauen, bale? Eta dakau arnazketa tipo diferentik, bai? Dakau, bai, toraziku, bakarrik abaltzaten dauena, bai? Beste da dakau hori eta gaina zaietzak iretzen dauena, bai? Eta gero, dakau, esternoi erdixan eta esternoi amaitzen dantokixan, mentxe parez, gitxi gora bera, bai? Hor eukiko geunke diafragmire muskulotxu bat, olai, bizkat aterkin formi daukena, oso fleksibli, muskulo bat, eta etxen dau, hau, hoxe funtzinoi, eta beran funtzinoi izaten da normalin asiai zaka etxi. Ez du letxen dauenin, doministiko etxen dauenin, atragantaten gazenin, eta hemen diafragmi be ebilitzen dau, bai? Hiru arnazketatik zein jegok izena kantateko? Danak. Danak ebili berdi alda batea. Horrezein esan, emon bitzabela, gure arnazketiai dakarren rendimiento guztia eta bitzabela, bale? Zein jarazu,
hola ikasten baga, ja behi ez duela beteten. Ordu, lehen hasi biga etxen ariketak behi zabaltzeko, baina behi zabaldur dugu hau eta hau bebai. Eta hau de gexen kostaten gazkune, bai? Hau, batzutan, hasieran esatezunin, danak etxen da, baina, zelan? Bai, egixera, tripan, ez dakau birikirik. Baina, guk arnazi asko beteten da benin, diaframik etxen dau presinoi, dana iratzen da, eta inguruko muskulatura guztia, hemengo muskuluk, lateraletakuk, amendakau beste batzuk, horre danak zabaldu itxen di, eta tensioin jarten di, bai? Eta, bueno, esplikateko, globo karriot. Esplikateko, nik etxen barut, hau, engo neuke, puztuko neuke olaik, iratzen dut, ez dakar presinioirik, ez? Ez da etxen asik, injarrik. En cambio, nik etxen barut, eta hau, lortzen barut puztuti, presinioia zurteten dago asik. Eta hoxera guk etxen dagoena, puztuten dago asko, eta gure muskulatura guzti iratzen da, eta tensioin jarten da, eta kantantik ez da usaka etxen asiai. Kantatik etxen da benara, claro, nik etxen barot hau eirai, eta honek dana hilaga zen goztak globu gehiagena. Bai? Gure funtzioire hori eusti. Horre paetak eusti. Orduan, injar bat da, baina ez da injar rigido bat. Bale? Sekule ez da gogon birgo gortasune kantaten. Beti izan birde, firme, baina flexible. Bale? Globu morure. Firme, baina flexible. Bale? Eta hori ere esan dauna, sakatxeta benin, sonidu gurtet nahu gogorrak eta irientik. En cambio, eusten dauenin, bera bakarrik ondulaten dau eta vibrazioik di diferentik. Eta gure vibratu hau zanabe, ondeaten dau modu oso naturalin eta exagera baik. Bale? Jarraitxute, nahi duten ara biskat ikusti, bideotxu bat epinirot, eta mentxeia deskantzuen gau bideu ikusten dauenin, dakau, 12 zaietz alderdi bako txin, bai? Lelengoko zazpirak daz esterneire lotute, bai? Eta urrengo 8 eta 10 di faltzuk lotu baita zen, bueno, lotuteraz baina bestera baten, eta gero atzindaz beste bi dizena flotantik. Flotantik ez da behetxen horren beste, ez dakarre funtzio jolanik importanteik kantateko, baina bestik bai. Zaietzat daukarre kapazidade politxe iratzeko, bai? Iratzeko. Eta hori ebilin berdau. Orduan, diafragmik esternoin lotute danak engorau bera, eta hori irabaziko terrenu, bai? Zezan dugu, iraiko bela diafragmaku, kostala eta toraziku irurak lortu birdugu iratxi, gure globu ondo puztuteko, bai? Eta horrek emotezku, bebai, zaietzak iratxik beste terreno bat gehiago, eta birikisak iratzen dira askoz gehiago, bale? Ia, bizkat ikusteko, a ber... La caja torácica consta de elementos óseos articulados entre sí, que confieren cierta rigidez, dotan de protección a las vísceras torácicas y permiten movimientos de elevación y descenso esenciales para la mecánica respiratoria. En su parte posterior está constituida por las vértebras dorsales. De estas parten las costillas, que en su trayectoria se inclinan hacia abajo y hacia adelante para articularse en su porción más anterior con el esternón. Los 7 primeros pares de costillas se unen directamente al esternón. Los pares 8 a 10 lo hacen a través de una formación cartilaginosa, y los 2 últimos pares terminan libremente, costillas flotantes, careciendo así de importancia en la mecánica respiratoria. Los espacios intercostales están ocupados por músculos y un paquete vasculonervioso del mismo nombre. La actividad de los músculos respiratorios produce cambios volumétricos en la caja torácica. Así, durante la inspiración aumenta el diámetro vertical de la caja torácica gracias a la acción del diafragma. La contracción de los músculos intercostales consigue, por otro lado, una ligera elevación y rotación de las costillas, aumentando el diámetro anteroposterior y transversal. Horreaz ikusten dugu, zelan gure birikisak aldabela hartu askoz kapazidade gehiagoa horrei lortzen batzau probetxoa atati, bale? Eta bueno, horretako praktikak enbirxaten di arnazketanak, gaur ez duzku emongo aztirik hor sartzeko. Deskantzuen gau, bale? Eskerrik asko. Bueno, jarraitzuen got, bale? Honeziko naz, bizka berretan, soinu sortzaik atxik, eta horrek,
lehen esan duen morure, di ahotzkordak, bai? Ahotzkordetan zer da oso importanti, ba? Luzeri eta lodieri, bai? Eta horrek esaten dau ze instrumento dakauen, bai? Kanpotik beste instrumentuk dakauen morure, bai, ez? Ba, biolontxelu oso handixera, bioline txikixabara, eta horren morure ahotzkordape, bai? Luziauak ero lodixauak bari, bai, eron finauak, horrek etxen dau ze instrumento dakasun jakitxi. Tensiñoi sortzen da bena, horrek ahotzkordak etxen dabe aguduta juten dizenin, sekulako tensiñoi sortzen dabe, batez be ikusitxe eurak zelako pieza txikixe dizen, bai? Eta oso importanti de, bebai, flexibilidadi. Orduan, hori danak kontun hartute, etxen dau, bereizten dau, ero klasifikaten dau, zailkatzen dau, gure ahotza. Emakumik, eta gizonak lehen, generoz, eta bai, timbre kontu batxik, batez be, eta gero hor azten ga, lodierin arabera, bai, eta luzerin arabera, sopranuk, mezzosopranuk eta kontraltuk, gizonezkutan kontratenorrak, bai, kontratenorrara lehenako kastratizan itxuri daukena, bai, emakumina ahotza emoten da bena, tenorrak, baritonuk eta bajuk egon litxazke, bai? Eta ikustezue gero beste kolore gama handi batala, zailkapen handi bata, eta hor ikusten dugu bakotxan kualidadin arabera da, bai? Segun ze timbre dakauen, gure timbri bada ilunaua, argixaua, badakau fleksibilidade gexa hotzkordetan, gitxiaua badakau, errestazune badakau aguduta juteko, errestazune badakau nota grabita bajateko, bai? Hori danak kontun hartzen da, eta horren arabera zailkatzen gatxue ahotz mota baten. Eta segun zetan zailkatzen gatxuen, kantako rol batzuk, ero kantako beste rol batzuk, bai? Adibidez, norberan ahotzan timbrin ero kolorin arabera, adibidez, kontraltuk dala emakumezkun bosik grabiena, normalin tokaten gako rolak, andra nausixauana, bai? Ero gaiztune, bai? Karakter handixaua dakarren personaje batena, bai? Kontraltuk normalin olako rola tokaten gako, ja deporsi daukelako ahotzin ezaugarri bat horretako predispuesto dana, esango. En cambio, goiko sopranuk adibidez betiri oso gaztik, pispiretak, maite mindutera zenak eta ez da bera beste ikusten, bai? Osea, ahotz motin arabera be personajik egoten di, ja bizkat enkasillata ero, bai? Tendentzixi dakarre batea, baina ja, berak kolorik, ero berak dejik horretako propiziaten da belako, bai? Laguntzen da belako, ero dispozizinoi bat epintzen da belako, bale? Hor ikusten dugu, ahotzkordak izan litzazke, hoxe ikusten dauen horretxek zuritxu bixak, alderdi bixetan, dakau hango alderdi xan fonaten, peatara zenin fonaten daz, eta zabalita zenin arnazi hartzen daz, bale? Fonaten dezenin ikustezue hor dakau zierre kompleto bat, batzutan, lezinoi bat badakau, zierri hola ikizan beharren, isaten da, hola nik ube bat morure, eta hemen zulotxu bat ikusten da. Hori isaten da, zierri ez da inkompletu, eta axe bat morure zumaten da, ahotzkordetan, bat fondu morure, bai? Eta horrek, nahi hau esan, zeo zer dala pasaten ahotzetan, ahotzkordetan, isaleik lehen esan duten morure, arreglira kasule, eta ahotzkorda bizkat inflamatara zela, eta kosta txengakoela itxitxi. Eta orduan, enbiko horregunin, bereziki presinoi gehitxu haua, zierri hobixateko, ero isaleike directamente lezinoi batak hauela. Isaleike lezinoi handixaba, ero txikixaba, bale? Orduan, ekarrero bideo bat, niri oso kurizu betxentzen gaztana, ebilina bideoak ikusten, eta ekarrero neutzakoa berezixena, ero gexen guzta gaztana. Zehatxik guztaten gazta, ikusten dalako neure ustez oso ondo, ahotzkordak zelan estiraten dizen. Azten da, sonido grabe baten, sonido agudo batea juten da, paraten da, eta sonido agudo batetik grabe batea etxen dau. Eta hor ikusten da oso ondio, ahotzkordi, grabin azten danin dala zabalaua, esango estiraua, bai? Ondeaten dau lasai, relajata, tensinoi gitxiaz, eta agudure junala, bai ahotzkordak eta bai inguruko muskulatura guzti, ze muskulatura guztire importanti natxe ahotzkordak soinu sortzen da ben, bai? Inguruko muskulaturik laguntzetza ahotzkordei estiraten, bale? Orduan, ikusten da, dana estiraten, zelan ahotzkordi estutu edo konpaktatu itxen da, eta askoz velozidade gexaua vibraten da ben, bale? Atentzinoi, ia ikuste zuen.
ikusi zuen ondulazioi bai aldatzen dela, ikusi zuen muskulaturi zabaltzen, bai, da oso kuriosu, eta horire gure estarxan pasaten dana. Ahotzkorrak ezatzuten morure di oso txikixak, eta sufruten da tensiñoi oso handixo. Orduan, horreien biakue lagundu aldan guztin, lehen ezatzuetena relajazinoi gorputzin, da oso importanti, tensiñoirik ez egoteko ahotzkardetan, eta konstantemente eurak eukitzeko hori askatasune ero hori fleksibilidadi ondo ondulateko. Zatxik hartzen da laringi. Laringi dalako, esan duen morure, beran atala, nundazen ahotzkor da, gordon. Hemen behiko partien dakau trakea, intxaurre dakauen tokixan da laringi, eta intxaurren atzi neon litzazke gitxi gara bera ahotzkordak, eta hauan atzeko parti izan litzake laringi. Laringitiz edakauenin, egitzen da anginak handitxuten normalin, da pusaz, eta inflamatoten da atzeko parti irritata dakau, baina normalin ez gageatzen afuniko. Zatxik ez gageatzen afuniko, dalako inflamazioi bat oso alto, eta hotzkordak amen da zelako. Laringitiz ebadakau, ez da kantateik. Faringitizaz, laringitizaz igual baina, laringitizaz, imposible. Zezona guzti handitxu itzen da, ahotzkordak totolo jarten di, eta birdabe reposo totala. Zehatxik laringi epinirot, bideotxu bat ikusiko, eta hor bideoan ikusten da. Laringi tauke funtzinoi bat, ero movimiento bat esango maizke funtzinoi bat, eta beran movimenture hau, danok txistu traten bau, hau etxen barau, hau movimientu etxen dau, gure laringik. Ze pasaten da, ontsi ikusiko konturatu bideoan, ahotzkordako laiketxen dabe, eta laringik hau movimientu etxen dabe nien, berutz juten danin konturatu bideoan, ahotzkordak estira etxen dile. Orduan ze pasaten da, gure tendentzixi normalin kantaten gazenara, notetan gorutz juneran, hau etxen barau, ze pasakora. Gure burura gorutz pentsaten, gorputze beru, gorutz, ja sostengulen esan dutena, eukigur dauela hainka flexionata, ja ez da funtzionaten, eta gure buruaz batea, ze buruk kantaten etxen dau bihar oso handiz, eta guk ariketak etxen dauenin, bokalizazinek etxen dauenin, denpora guztinean berxatenga oso kontzentrata kontrola nahi dauen puntutan. Hori, hasieran gero mekanizaten juten da, einala, eta ja tranquila juteza. Baina gure pentsamentu nahi dutezan asko afektaten da bela. Orduan, ni bana, ja, noti gorutz, estiraten, galdurot apoiu, kokota gora, ja posturi okerturot, eta laringi altzaten gazta, nire ahotzkorda errezna epintzen estirateko, nire ahotzkorda gorutz juteko eta estirateko birdabe laringi egoti behian. Eta horretxatxik birdau laringi relajata doti, relajata eta bajo. Eta guk normalindak hau tendentzixi, kontri etxeko, nahi baik etxen dugu, inok ez duzku esan, hau pasaten dana, Orduan, zebe konturatzeko, hola iketxen dana, zelan estiraten que las cuerdas vocales se aproximen o se separen, dejando pasar el aire entre ellas o impidiendo su paso. De forma similar, las articulaciones entre el tiroides y el cricoides permiten que las cuerdas vocales se alarguen o acorten, aumentando o disminuyendo su tensión. Kusizue zelan hau etxo banin, estira etxe zinela bizkat, Orduan horrek laguntzen dau, muskulaturik ingurukuk ahotzkordai estiraten lortzen barau laringe bajo eukitxe, Atzaneko puntu, xeman litzazke resonadorik. Resonadoritik gure ahotza amplifikaten laguntzezkunak, Berba etxen dauenin be ebiltzen dauz, ero ebilibiko beunke ondo berba etxen barau, Ebiliko beunke paparra, ebiliko beunke trakea, hor paparra ez da ikusten, trakea, laringe, faringe, hauko kabidadi eta sudur zulune, hori berba etxeko. Eta kantateko gehitzetzau zinuk. Zinuk zeintzuti. Ez da, hemen ikuste zuen, gero beste argazkiraten, hemen txeda bat, hemen da beste bat, hemen hor txikusten da, hor, Di, gure garezurre ez da mazizu, euneko, garunantzako dauke zulo bat, eta gero hemen alderdixan, txikusiko, dauke zulo bat, mazilarrak, dizeno mazilarrak, gero hemen atzeti zir dauke esfenoidalak eta etmoidalak parkatu, eta hemen gainin daz frontalak, batzutan esaten da, azidentik irabela ez da izenek, da masaia zurra apurtura bela, uekura lakora hori,
Ze pasaten da hori, guk noiz ebiltzen dugu hori, noiz esaten gaurren konstiente, sinutziti zer auke, esaten da benin medikuk. Zer nahi esan, mokoz beteako lahorrek zulo guztiok. Eta baukitzen dugu buru kolapsata eta buruko minen normalin sortzezku. Bai? Eta guk kantaten gazenin, eta kostipauaz gazenin, eta sentiuten moko guztik gora eta bera. Dana mobiuten, orduntxe mobiuten gazku dana. Bai? Ikustezue, nonda zen zuluok, bai? A ber, enabilondo. Hemen txe, bat, masaia zurrin, gero hemen bestik, eta hemen atzana, bai? Horrek etxen dau gure kaja akustikoko funtzinoi. Zango genke, gitarra bat, biolin bat, dauke barru hueku, eta horrek etxen dau soinu amplifika. Gitarra elektriko bat, izaten da mazizu, eta espatzau amplifikadaren txufaten, soinu da oso txikixe. Enberxatetzau amplifikadare bini, zeba, mazizura lauko eta ez dakarrelago huekoik. Kambio, bioline, biolontxelu, horrek, bai, gitarri, horre danatakarre barru hueku, eta horrek etxen dau soinu amplifika. Guk ebiltzen dugu gure zinuk soinu amplifikateko. Hortxe batez bebiltzen dugu. Beste guzti be bai, Eta gainea, gure zinuk ero resonadorik, emotetze, ero aldabe emon kolorik gauzai, bale? Nik normalin kantaten dut neure ahotzero, neure timbre naturalaz, baina momentu batzutan modula neirotelako, zer neirotelako espresa, ilunaua kantaneike, personajea zarre dalako, ero ze berez izenei da belako esan. Momentu jakin baten sartu neiken matiz batzuk. De hecho, sartu enbirdot, ez denpora guztin bardin esonateko. Bai? Eta hori barrunbik ebilitxe. Hau eukiko behuke, zinuk proiekzinoi emoteko, gure ondak handitzeko, esango, eta beste barrunbik emoten dabe kolori. Bale? Biskat, engoro benara. Kendu zeike mikrofonu momentu baten, bezez? Da, Don Pascual operako aria bat, bai? Eta hasieran neskira liburu bateaz da, bai? Kantaten. Kantako eta hasieri bakarrik, bai? Eta orduan da, eta hau eiban, eta besti eiban, eta azteize bai, eta esaten dau, eta ezaban. Eta etxen dau mutilan ezaldixe esan. Orduan, batzuk etxen dabe hori ebili mutilan plantak etxeko. Eta orduan etxen dabe kolori aldatu, bale? Orduan, intentako doixe etxi, eta atzanengoko gauz izan mutilan planti, orduan, mutilan morure ez dauzonako, baina intentako sonidu ilunaua isati, planti etxeko, bale? Baron. Ikusi zuen morure, listo bezaz? Ikusi zuen morure, atzanengoko zatixe, bai, epinirotu, goza olakua, bai, borri xan, mutilak esaten da bena, neuna zeure kaballeru, bai, esaten da bena. Orduan, plantaken birdizenin, ero, bazatzuten morure, matizen baneira lako emon, zeo ze berezixe esaten da lako, lo que sea. Fonetiki, azkar-azkarre, ez naz hartuko hor, ze hemen asko halko gineke lusatu, bai, baina, neiroten ara bakarrik esan, bokalizazioa ikitxen benin, entrenamentu ikitxen benin, normalin beti aztenga, basikoki aztenga bokalakin, AEIO bokalakin, dilako ahostunak eta dilako gure linea normalin emongo da bena fraseo bat edo ligadura bat emongo da bena esaldi guztixai, ez? Etenik ez egoteko eta esaldi guzti ikusteko. Gero ikusten da benara, konsonantik sartzen azten gazenin, batzuti ahostunak, eta beste batzuti ahosgabik. Eta behian ikusten du ahosgabik epinirot, batzuk, bai? Eta guk etxen dobenin ariketak, eta sartzen dobenin konsonantik, natxe ez izan ahosdunak horre konsonantik, intenta berdobenara linea, ero fraseu, ez apurtzi. Orduan, hori ez da izaten erza. Bokalizazioa egiten dobenin beste puntu izaten da, konstantemente otenga bokalak aldatzen, eta izaten da, ikuste zuen morure, epinirot, AEIO hor imagena, ez daz artikulata toki bardinin, bai? Hauan barrun, toki diferentitan artikulaten dugu. Orduan, segun, adibidez, I
da oso aurrindan bokal bat, oso estu, eta orduan askotan ebiltzen da sonidu aurre ekarteko, porque kantaten duten dana, arutz bota birdot, bai? Eta askotan arazu izaten da, etxen du baino, oso atzindaz, eta atzine honeran kostatzen gazkuz aurre ekarti, bai? Ze pasaten da, hori danen berxaten dela ajusta, denpora guztinga berbetan gorputze, instrumento guzti, eta beti ez gazela be modu bardinin, ez? Gorputz ez dela beti bardinin, eta topa berdobela relajazinoi eta harmonisa bat gure gorputzin, estabilidade bat, bai? Eta hemen beda bardine, bokalak enberxaten dugu, behin eta berriz entrena, hori sonido guzti natxe hemen artikulata egon aurre ekarteko, bale? Eta konsonantikin ez apurtzeko linea, adibidez, bale? Eta denan esazartuko hemen. Orduan, lehen bizkar resonadorikin eta holan ikusitxe, ekarriro bideo bat, bai? Eta, bueno, berez lau etxen dago, baina moztuen jot eta hiru ikusten di, hiru genero diferente, kantaten dago, hartzen dago nesun dorma esaldixe, eta kantaten dago hiru modu diferentita. Lehen esan dagoena kabidadik, resonadorik ebilitzen modu diferentitan, kolore diferentik emon da. Orduan kantaten dago estilo bat nahiko zurixe eta hotza aurre ekarritxe, kantaten dago era operistikun, eta kantaten dago era rockerun, esango. Eta esaldi bardine, bai? Eta gaina da, honek erraioz erolako ikusten dana, zer dan ahoskatzen, zer dan mobiuten, hauko barrunbi, bai? Zela mobiuten da, kantaten da benin, bale? A ber, lortzen duten. Ai, parkatu. Ia lortzen duten. A ber, ontsa. Alba vincero, vincero, vincero. All'alba vincero, vincero, vincero. All'alba vincero, vincero, vincero. What you're looking at here. Eta, barkatu, okerretan abelo, ez da be. Ai, ezken egin eman hortxe ikusti, egon, amendik engot. Momento gata, vincero, vincero, vincero. Barkatu. All'alba vincero, vincero, vincero. All'alba vincero, vincero, vincero. Ikusi zuen morure mutil bardinezan, beti, kantaten, eta amendakau diapositibak, kantadaben zatixanak, justora, bintxe, hauskatzen daben zatixe, izango litzake hau. Bale, eta ikusten dugu, bat ez dugu ikusi, hango aldeku ez dugu ikusi, lehenengoko izan da hau, bigarrena eta hirugarrena izango litzazke, bale? Ikuste zuet danetan hauskatzen dabela eta guk entzuten dugu danetan, baina diferentik di, bale? Kolore diferent irakarre, posizionei diferentitan daz, eta ikuste zuen morure, mine ez da toki bardinin, bai? Paladarra ez da altura bardinin, atzeko aldi ez da bardin zabaldute, bai? Ikusteko zelan, barruko zatixak, ebiltzen duen, kolorik emoteko ero generuk, musika genero desberdinetan kantateko, bale? Estilo diferentik kantateko. Betxantzan gazta, nahiko kurioso eta hori irakutzi nahi netzuen, kuriosure gaina ikusti mine eta mobiuten eta ze biharretzen daben barrun, bale? Eta, bueno, amaitzeko, baratxeten ez danok nahi zuela kantati. Ekarrirot, ez dakaten ez pianistai gaur, ekarrirot audio batzuk eta alen jukona audixuaz kantaten. Gatxauara beti bez, pianistak, repertoristak hemen kasun izaten di, etxen dabe kriston biharra, euran zatixe jo, interpreta, geuaz arnaztu, geuaz arnazten dabe konstantemente apuntaten juten di, nun paraten gazen, zer retxen dauen, zer nahi rauen espresa, lagatezku kantantiai, totalmente bia libre, kriston biharra etxen dabe.
bai? Hemen bagatxa bara, ze, bueno, interpretazioik da modulazioik astirotzi, emoti, biuntzi, gauza asko ketxen daue espresibidadi, bai? Eta honek joko gitxia emoten dau, ze beraru apinon fijo, eta zeuken bitzazu zegi bizkat. Hale, orduan, alenuko nazetzen aldanik eta betuen. Alemanara lehengoko kanti, bai, da La Flauta Magika operaku, eta da Pamina. Ai, barkatu, ez du ondo. Despistana berbetan. Barkatu goztazue. Morure, Pamina,
triste da, ez? Igarten da. Bai. Urrengo kantire museta, da La Bohème operaku, Puccinine, bai, eta museta da karakterra handiko Andri, bai, independienti, eta beran gauzak plazaratzi ez, beran gaina hartzi gustaten gakona, bai, neuk erabakitzen dut, eta bai da karakter dune, bale? Eta atzarengoko kanti, bebai motzara museta morure, da Summertime, bai, Clara personajik kantaten dau, da Porrian bez operaku, Gershwinena, eta da modernu hau operi, eta dauke kutso jazistiku, bai, orduan, honek Ella Fitzgeraldek eta kanta izan dabe, eta horretxatxik kanti izaunera, baina isatez opera batekure, bale? Baina jente gitxirek lotzen dago, espazaz operi gustaten gatzule, eta hor mundun ebiltziz azena, eta zautze zuzela operak, jente askorek lotzen dago jazaz, eta honekin beste jazeko kantante handixakin, bai? Eta isatez da, umiai kantatetzan lo kanti de isatez, bale? Orduan, epniko?
hoxe izan alitzake, dana horkoz, eskerrik asko tortearren, eta, ez? Josua emotetza zarreri. Alberto, bai. Bueno, eskerrik asko leire, egiz esan nina bizkat ixe lotzatu ina altzaten ze kantara bena eta kantata gero norbera berbetan hasti. Ba, bueno. Betiko latxeik, galderantzako tarte bat hartuko, así que Nagorek mikrofonu auke, nahi da benak esku altzati eta galderak etxeko aukeri eukiko rau. Bueno, neukengo lehengoku. Ondale hilabete bat, lehena atxatu ezu zeuk Don Pascuale operi. Eta ondale hilabete, kuriosamente, dakizu morun Don Pascuale ikustea jongian Euskalduna lagun batzuk. Lehengoko bidar operi ikusten ni. Eta, ostra, egiz esan, gauza bat, merezira bena. Rekomendabli. Eta, lehengoko zaiun ordute 10 egon zin erainin kantaten, gero deskantzua eta iben, da gero beste 30 berri minutu inguru egon zin topin kantaten. Eta nik esaten, pentsaten eguan lehen, eta aurrekun pentsan eban, kantu ez gakoe degradaten, ero kantala ez di kantzaten eurak. Ez da juten deterioraten hori, ero topin oten diden pora guztien. Ez, gorputzak esan dauen instrumentu guztiko ondo funtzionaten barau. Eta gorputzak ondo biharra etxen barau, ahotzin ez tozu minik etxen. Bai, neke bat zentiu zeike, baina batez bedan neke fiziku. Fiziku eta psikologiku, ze denpora guztinean bizaz oso adi, etxezun gauzakin, batzutan, klaro, interpretaben nahi zuen, baina ezin zazlagabe gexe iruten emozioekin, emozioekin jartezaz olaik eta gero letri astuten gatzu. Osea, beti egon bizaz adi, ero, aktibo, bai eta bai sortzen da neke handixe, baina nekire gexa psikologiku eta fiziku. Ahotzkordak be kantzaten di batzutan, horrek ez da nahi esan. Gorputze kantzaten da morure atleta batek nahi den beste harin gein ganen jegero, hainkak eta eukiko txukargata, ero tal. Baina gabaz lo ondoen je, lue oso importantire adibidez kantantintzako, gorputze bai ondoeti, bai, asko, pilatesak, hipopresibuk, igaxe etxi, forman mantentzi ero resistentzia bat gorputzai etxi, be oso importantire, eta deskantzu. Deskantzu izan dagoena, lehen deporti, eta gero lue ondoein, eta normaline isilik ez kasu gauza importante bat ezatezun katarro bat akat, kanten birrixan dut gaur bai ala bai, ordun bai alzaz ahotz ezkantza, eta ordun horren ostontzien tokaten gatzu txiton, eta ahotzai deskantzu emoti. Baina orokorrin nik ez da pentsaten olako desgaste, esaten dana. Desgaste moru, neki igual bai, baina desgasti ez. Bai, egixera be bai, segun, ni pentsaten dut, segun zer zazen kantaten be bai, ez? Oso importantire kantante batentzako ondo aukeratzi ze kanta. Batzutan ez tozu eukitzen aukera asko eta etorten gantzune hartu itxezu. Baina zeure ahotzantzako eta zeure ahotzan momentuko evoluzioirako egokixeran rolak kantati oso importantire. Horrek kantantin abesteko bizitza profesionala asko luzatzen dau. Nire ezan, ahotz gazte bat aldau fenomeno kanta, baina oso gazteik azten bara kantaten oso rol pixotzuk, azten bara injarra handixe birdamen rola kantaten, esango bizitza artistiko motzau eukitzen da, normalin. Ze, bai, obetora egoki juti, pausoz pauso, da nahiko delika hor zentzunin. Bakat, beste galdera bat, ez da nahi gualain tekniku. Bai. Jo, ikusten egon ginen, bera zaiu, esaten egon, ordute 10 kantaten topin, honek ez di konfundiuten. Zemat, ze preparazio implikaten dau opera bat, dauken, durazio luzera estandarreko opera bat, preparatik. Ze direktu netxen denin, ez da fallo posible. Ez da fallo posibleik ez. Eta fallo posible bara, ez izaike para, ez izaike tutu beha, ez. Aurreko 3 bat astin, gitxi gora bera, kendute asteburu bat egunero eukitzen dugu entzasuk. Egunero eukitzen di entzasuk, eta dana nahiko mekanizata, aiaten da momento bai dana nahiko mekanizata. Egixera be bai,
operi 3 astetan preparateko honetzut esan gaina opera batzuk oso luziti, baraz operak 5 orduk izena, eta gero bebai da depende operi, ez? Ze opera batzutaz klasiku hauak, esango estenografisa klasiku haua dakarrenak, estenaxun gauza gexa dauke, epokako traji dauke estenaxu beti haua esango, eta kantantin movimentu gixaten di estatiko hauak. Kantaten dabe gexa olaku haua. Eta gero egoten di berzinoi barrixak da, esango, bera operi hartu eta estenografisa modernu hauaz, horrek eukitzen dabe erropa normalin simpli hauak, gauza gitxi egoten di estenaxun, eta importanti hau ara akzinoi. Estenaxo gainin pasaten da akzinoi. Orduan, movimiento gexa egoten da, eta gauza gexa sinkronizateko. Orduan horrek bihar gexa eruten dau. Ez da nien horren beste zeren, horren beste buelta mon biharrenin, indikazioak emotetzu ez da izema bidarra repasaten da, baina atzanin, ez da movimiento handirik, barakizu, orkesti ez da ino aiaten danin, ara mobibina, hangeatzen da, gero ez da izetxon dut, ez da izartzen dut, baina ez di indikazioi asko, esango. Beste opera batzuk, bat ez be modernuk izan duten morure, hasta harin egin ganen berresan dugu opera batzutan, kotxe gaina salto, mile gauza, ez? Hauzkan beba egin gendun estena baten, kantaten gehuazela gainetik. Kantaten eta uletatiten gara. Eta beste ostiko kari moten. Bai? Eta, gauza asko da zenin, entzaxo gehitxua berresaten di, eta entzaxo gixaten di bizka kontrarlo jaua, ez? Pam, junbiga, eta ameze izan dago, eta hau ez guztu ez da berrepetiutea, jaketan okadit, olakoa, baina 3 aste hueltan egunero. Bueno, eskerrik asko. Galderan bat ala esazte handik. Kaixo Leire, eskerrik asko zeuri oportunidade mozulako entzuteko zeure boza eta zeure kantak. Baina nina edo jakin, ia zer dakar musikik, ia zer dakarren musikik, olako errez emozio itxara heltzeko. Ze ikusiot eta sentidu bebai, eta negarrez hasi musiki entzuten, eta ez dakin ize gaititan hori, ez da gauza razionala, ez da, ordunia ze esplikazio motezun. Nik esango neuke musiki danon barrundala. Musikire gauza bat, historixan hasieratik gizakixak sortu da bena eta birrixan da bena berbakin ez ibana espresa ezateko eta barru neukana botateko esango. Eta egixera baten bat kantaten entzuten duenin eta benetan sentimentu zetzen da benin aia etxen dala. Aia etxen da, aiaten da empatixa bat, ero bestine sentibu etxezu. Eta niri adibidez kantu liriken gustaten gaztana da, hori aparte, ahotzan ondak sentibu etxen dile. Eta etxetzu ondak berak, eurako ondak. Ez da bardine liriku entzuti ze baten, niretzako bentsat, guztain etxen gazta, baina presentzialki beti urrindak asunin, sentzazioi totalmente diferentire. Bai, akustikin ebertaku, zelan beteten dan sentiuti, eta bai eurak ondak be, bai. Ez da erantzun botzut. Bai. Beste galdera bat akau, pentsateo? Bai, Gabon. Ni neu bentsat beste 3 bakante entzuteko presna, Kantak entzuten guzela, ez da igual eduka bai gazelako gure belarrixa, interpretatzen zazela kantako, betu esan da. Zehatxek kostaten gazku bizkat ulermen aldetik, ulertzea alati, ez da bera hizkuntzia txitan, ero zerratxik itxaliken? Bai, alde batetik, ni pentsat batez bedala hizkuntzi, alde batetik, bai? Gero egixera, kantante batzuk, tekniki landu haua, ez landu haua, lehen esan duena fonetikan ez nazena sartu. Fonetikire oso importanti eta biharrazkoen birxaten da horren gainin, eta denpora guztinean birxaten ga ajustaten, bai? Zer gazen botaten. Lehen esan dut adibidez, A bokala da, bokale handi bat, A oso iraxe, I txikixe eta estura morure, txikixe eta aurrin gainetik. Eta da, A handixe eta atzin, bai? Hori bokal handixe eta atzin danak kontrolateko, birrixaten du presinoi gexaua. Ze presinoi gexaua esparo betxen, jauzitzen gazku. Noa jausten gazku, balen esan duen barrun bita. Eta orduan,
ez da entzuten, igualeko entzuten da ilunagoa eta ez da dikzinoi hain garbixe. Eta bai, kantante batzuai hori igarten gakoe, eta gero beste hizkuntzi. Hizkuntzi zehazkanik nahian beste hizkuntzetan gaz kantaten, adibidez, alemanez kantaronik, alemanez ez da eta malez, irakurten bai irakutzizte, ez da, ondo txamar, nik intentatu da, alein handi xabitxotet, baina hoxe, adibidez, bai memorizateko eta bai pronunziazioirako italiano eta frantzesa eta satixe errezauak etxen gazta. Baina nahi bozu aproba baten geike, euskeraz? Ez dakate melodixaik, zatitxu bat izangora kapela, akapela. Alberto, bai? Bale? Bale. Mirentxu, operako. Ez hau tzezu, bai? Goizeko eguzki argiak Segi mirean. Ez da, euskeraz hobeto ulertzen bara, ero ez. Bai egixera be bai, esan? Bizkagesa bai. Bizkagesa bai, ez? Egixera be bai, nota oso agudu kantaten gazenin, ez tala erreza hauskatzi. Eta kanpuaz baino, bihar handixe fonetikan da oso importanti mine. Minera, primordiala. Mine alperra bara, ez da ondo ulertzen. Bai, baina egixera agudutako zailtxasunak emoten dau. Eta hor, adibidez, ikusten da autore italianuk, frantzesak, behi handixaz normalin jokatze benela, ze testo askora zen pasajik, normalin zona komodu hau baten egoten di, eta floriturak eta gauzak enberdezinin, isaten da. Etxen dabe, suspiruero, aiari, etxen dabe, horre etxen dabe dibuju gora berak, eta gero esan birdanin dakarre pasaje relajaua, ero tranquilauak, testu esan birdanin. Haibez, zarzueli oso politxera, baina kantateko da gatxe, da isaten di testo askoko pasaje, kantak isaten di testo askokuk, goxa neon, beia neon, ez dotzan nun, eta testua zebilibizak kontuz, esan dauen alen tensiñoik eta gauzak engantxa baik, bai? Eta ez hor zebre buruaz estropozo etxeko. Ze beti ez dugu lortzen, hor eltsenga, eta mikauen hau eskapagazta ez, beti izageatzen guztua, ez? Kanpotik izatezu, zelako ondo izu, eta mikauen, anotia, ez dutza buten neunein eman morure. Piskat ez dutuen gazta, ero, tensiñoi garrirot, ero, horre biltsenga, ez? Ajustaten, lehen ezatzuetena, ekilibrisu topaten, beti be. Eta atzanin etxezunera, kanti, mile bidar entrena, zetako, lortzeko, ajustati horretxo, hasi, aberturi, ondo pentsatara aurrea, resona egiten da, gauza guztik ekilibrateko. Espero, erantzune egokixixate. A ber, galdera gexoa. Handa, barran da bat, galdera bat ontsi eskualtzara bena. Eta gero beste bat. Epa, Leire. Epa. Galdera bat, duda bat sortu azta. Adibidez, zure lako zure ahotsa dakarren persona bat entzuten dotenin, beti pentsateot, honek berez doai batakazu, baina ze pixo dauke teknikik, horra hotzin guk entzuten dobenin, eta zer berez zeuke eukizune, jasokeratik. Osea, guk, los normales, mortales, bakau esperantza ikondion bizka tekniki landute zeo segixau aldortzeko? Bai. Galdera honara. Bai, egiz esan, eukibizunera instrumentu dana egon bizaz ondo, bai, ze emozioipe bai afekta etxezku, epoka txarrak pasaten gazenin, gorputzak ez da bardine erantzuten, batek esateztan, un pájaro triste no puede cantar, esateztan batek esatu nebanak. Eta beste alde batetik, eukibizu, ahotzkordak ondo, eta belarrixe. Gero beste guzti,
landu itxen da eta ahotza etorri itxen da. Niri bizitza guztien ezazte ahostxu bateaz berba etxen dutela, suabe, gozo, bajito, ez naztela txilixoak abiltzen, baina lantzen, ezatzueten morure lehen, oinarrixe arnazketan da. Arnazketik emotetza ahotzai injar bat, impresionanti. Eta gero, importanti ere, ahotzkordan fleksibilidadi. Bai? Baina ez da bereziki mosteku bez. Lehen esan daben morure, ikusi zuen zelako ahotz rango handixe dan. Bai? Ordune, nik fleksibilidade handixe dakat eta harintxasunak etxego kapazidadiakat eta horretxatxina klasifikata sopranutan goitxik bigarrena. Badakatelako rangu altzaten atotelako asko, hor ikusten da nundik eta noa aiatena zen, bai? Ze koloredero, ze timbre dakarren nire ahotza nahiko finera, baina ez da finena be. Kantaten badauke gorputxu, badauke bizkal lirikun gauzin, natxe gero grabita juten azenin, ez dakat liriko batek eukitzen daben pixu, bai? Baina nire kolori nahiko iunera, ez da normalin ligerak izaten di nahiko metalikak, sonido aldetik, nahiko metalikak, ez di izaten hain kaliduk ahotsak. Eta orduan nire ahotzara, esango, liriku, kolori atxik, ero kalideza atxik, eta harintxasuna atxik, eta hartzen duten rango atxik, liriko ligeri naz. Osa, tarteko bat, ez goiku, ez behiku, bai, erdibidin naz. Ikustezu morure, ezatzutena, ni pentsaten dut, erozeinek instrumentun esango parte foniku ondo bada, eta belarresak erantzuten barabe, erozein instrumento isaleike, ze askotan pentsaten dugu ez, nire esan, operi lotzen dugu, soprano totoli, kabaien moku, eta beste inok ezin jabela kanta. Eta hor dakau instrumento asko, eta variedade handikuk. Eta egiz esan, bertan mundun bebai, soprano gageixengu. Mezzo falti da, kontralto falti da, mutil falti da, tenorrataz gehitxu haua, baina mutil falti da. Osa, esan gau, jentik ez da bela lotzen, ero ez gakola okurriuten, nik ez dakat bozik horretako esaten dau jentik, zeba, ezken nitakaten ahotz grabiaz, ba, klaro, birdi horrek instrumentuk, bai? Eta askorek dakarre hoxe lotute, ba, betiko, zeba, igual, opera gexenetan personaje principalak etxen da, belako, igual, sopranuk eta tenorrak isaleike. Bestik personaje sekundaxuk etxen da, baina pixu traman oso importantik etxen da, bai? Ez dauke, nehitzute esan, eukitzen dabe euran aria importantik, eukitzen dabe pasaje oso importantik, trama guztia apurtzen dabenak izaten diazkotan, ez da izen hila belako, bestia hitzalako. Nik neu bentsat animako neuke erozein etxea, ze ez da imposibli. Erozeinek konstantzixia ez da biarraz, pentsaten dut lortu lehiken gauza bat ala. Entrenamentu, bir. Erra botatzen, txapi. Beste galdera bat, amen? Amen, na. Iapa, atzalde hori. Atzaldean. Bueno, bost bat atxatu zu horlen, eta akorden gazta honu, xe pregunti etxeko. Kastratizena. Kastratizena, bai. Osea, horre goiko zinan egon gau opera batzuk egusten, parea turtinero botaten de dizen, da opera bat de botaben Julio Cesaren Egipto. Julio Cesar, bai. Da papera ez da Kleopatra nazionala usteot, etxen dau kastrati batek. Julio Cesar. Julio Cesar. Baina, bueno, bosa horrek kantantik kastratako gizona zin horrek. Lena bai. Lena bai. Gaur ninez. Gaur hoxezan galderi itxan itxun. Gaur nin, menos mal. Akabaramos. Bueno, da alderatziz bara olako zeo ze emakumin araberan. Por ejemplo, ez da inik, galderire. Osea, obarixuk entzazkio emakume batei bosa loritxu ingoletzake. Ejemplo bat, ena esaten, Bueno, da beste galdera baiak da, tengaran duen. Bai. Hona azkanengo osatixe kantasune, igarri injot bosa berotu ingatzule. Hori topikure. Osea, operi aztitxakun beti, ezaleike kantanti bosik ez da garrela. Bai sopranuk eta bai tenorrak. Eta que a medida funzionoi aurrearen operi, ja gero botatzen dabe onena, osea, ikusten da aiaten dizen leuden tesitureta. Hori topiko bata ala holanda. Nik pentsaten dut, bai,
Ni pentsaten dut, berez profesional batek eunero entrenaten da, eunero itxen dugu bokalizazioek, eta ez dena xure urten baino harina ba, bokalizateko, lo que es bokaliza, eta azkanin bokalizatide, bokala, konsonantik gauzak berantokixen epintxilen esan dauena, posizioen aurre ekarti eta ahotsak kanpo urteti, bai? Horretako necesidadi ez da eukitzen, ze hori oso sistematizata dauke. Osea, bokalizazioei aldetik ez dauke necesidadek, baina bai egixera lehen ezatzuten morure instrumentu gorputz guztire, eta bai batzutan gorputze egoten da alper. Eta kostatengako aktibati, eta arnazketi be aktiben birrixaten da. Eta askotan urte baino harina batzutan ez duzu berotzen, ze esatezu zetako alperrik ahotza kantako, jozu izan demorure, 3 ordun kantaten hon bibana, enu hon ahotzkordak fortzatea, beste pixkat ez, aguantatea. Baina bai enbirrixaten di ariketak batzuk etxen dabe, bokaliza sistematikamente hartzen dabe, bokalizaten dabe, goxinen jabe morure eta fin. Beste batzuk etxen dabe, estiramientuk, arnazketa, bartzen dabe, eta igual lehen azten di, diafragmi eta arnazketi espabilateko, olako ariketak etxen, gorputze esnatzeko, gorputze aktibateko, etxen dabe olakuk, etxen dabe estiramientuk, etxen dabe arnazketak batez be, eta esan dutenak. Zehatxik, aktibaen bigazelago, zirkulazioin martxan jarri birdalako, eta bai hor aspektun, igual batzuk dakarre oitxuri bokalizata punto, eta igual biko leuke gehiago gorputze esnatzi, eta bai antzestu ala han eskatzen daben aguantiaz, bai juten da esnatzen. Igual horrek erantzun altzu. Eta kastratizana, emakumitan ez da. Beste ez da egon, necesidadek zehatxik, hori kastratizana etorri zan elixetan debekatu benelako emakumik kantati. Eta orduan ez zegoan zeinek emakumin ahotzain, baina, klaro, azizin ahotz zurixak ebiltzen. Mutil txikixak kantateko emakumin pasajik, bastinelako emakumin ahotzan itxura igexen eukenak hor momentun. Eta konturatu, baina, klaro, euken igual portentito batzuk, baina aiatezine 12, 13, 14 urtea, eta instrumentu totalmente modifikaten gakoen. Batzutan, hasta horrek ahotz zurixak, batzutan bihurtzen zin tenore, eta beste batzutan, hasta bajo eta baritono. Ez dauke zer ikusi, umetan isaleike oso ahotz zurixe esas voces blancas, eta gero derrepenti baritono bat bihurtu. Ahotza aldatu gako nin. Ze hor da trastoke handixe gorputzin hormonalki eta dana. Eta azizin, salbajada bat etxen. Ixen zana, barrabilak mosti, kontu datu zin, barrabilak a tiempo ebatzen batzen, hori prozeso hormonal guzti modifikatxe zanela, umiain minan dixein je, ze alde batetik afektatetzen psikologikoki asko, tremendamente, bai? Asko birin hil etxezin, ze epokako teknikak esan goztazu zelan etxetzen, bai? Eraten emotetzen, eoteko aturdi dute, holako esnezko balsa batzutan morure, bainera batzutan morure sartzitxu ezen, eta batzutan odoloztu itxengako ezen, hil etxezin asko. Oso gogorra zen, bai? Baina kausa izan zen ezatzuetena. Emakumik debekatu benela elixan kantati, antzerkixetan, eta baten behateken bibanela emakumien papela, ze iztoixetan emakumi pebagaz. Eta hoixi izan zen pekatu. Eta izan zen gauza tamales oso atroz, esaten dena, ez? Iztoixan borrabiko litxaken pasaje bat, baina egixera gaur egunin dazela gixonezkuk, teknika beran abotzan, tipokuaz, baina berbetan ez dauke ahotze fine, berbetan aldabe euki ahotz finaua, como ahotze grabiaua, eta dakarre teknikoki ahotza impostaten dabe erabatea, sonaten dabela fin eta emakume tipoa, tipo kastratizak. Kastratizak eukena zen bere zitxasune, fleksibilidade bat impresionanti eukenela, kantateben pasaje batzuk super harinak, impresionanti gatxak, eta gaina garatze zinez oso raro, hormonalki ezeguazenelako ondo ajustata, normala baino lodixabak otezin desajustata eukitxe ben gorputzan prozesu guzti, eta normalin loditxu itxezin,
baina eta birikixak desmesuradamente handitzen gakoen, eta euken arnazketako kapazidade bat brutala, con lo que kantati, kastratiza kantatemen paperak, da virtuosismo handian dixe rekeriuten daben partitura bat. Bai, hori behin izan dabe, bai, esan dauen ale morure, ahotza segun ze kolore dakasun personaje baten ero bestin karakterra nahitzen ez emon, batzutan, ebili isaben beste epoka baten, emakumik mutil gaztine paperak etxeko. Esan dauen ahotz zurirun mutiltxune papera etxeko emakumik ebili ben, baina gero txobako epoka baten. Pero harinagoa igual. Bai. Topiko asko, bai. Azkenengo pregunta. Artura horrimu. Segundo bat, mikro mongot. Mikrofon. Entzuteko gano, estelanik ez da. Ez alik gariai gatxenetak tenorrantzako Celeste Aidarala, ez bera alakuatxik. Baizik, azitxe zeixan dalako operi. Azitxe operito 5 minutun, ondian bosa ez da bera gutxe natural berotute, bera aria natural kantateko. Ez da topiku bara, holan bara. Ez, egixera, opera batzutan baraztela aria potente batzuk praktikamente operi iratzen dabenak, eta hori, lehen esan daben morure, aurretik aktibateza asko, horrei aurre etxi oso gatxe etxen da. Olako aria bat, birdabena, ase, soporte eta linea oso handixe manteniuti, ez da erreza operi aziaz batea, bai. Ze ondiokan gainazaz, iztoixan sartu baik zeue bai. Atrapatezatxu, urten da, nuna, enbiza aterriza, ze personajena, bai, amena, ambientata, bizkate situazioen epini biza. Bai. Azkanengoko galdera batak hau? Bai, gabon lite. Bueno, lehenengo operazalea amorratu nazen aldetik, eskerrik asko mozun emanaldi xatxik, ze benetan museta ekusito plazan, kantaten, eta besti otorrin nazen aldetik, zoizonak, zure ezautziatxik anatomixe. Eskerrik asko. Postera, ondo esplikarat orden. Bai, oso ondo. Hori, gero, izune klasifikazioa kontratenorra, kastratizak. Bai. Ezke, bosak, salgatzen di, iru. Bai, 3. Nik, hori diskusioa askotan eukiro, kongresutan da asko, baina askotan eukiro, bai kantun irakaslik eta torrinuk eta kontratenorra ez da bost klase bat. Gutzat, Bai. Falseti, ez da falsetin kanta. Bai, teknika berezi bata. Horrek kantantiok aldabe beste era batabe kanta. Osa, nik ezautzen dut, kontratenorrak, sasoi baten tenore kantaten egon dizenak, ezin komodo sentiuten, eguazen ebran buru ezin topata, talako baten deskubriu ben, hoxe tekniki, kolokazioa diferente bat, eta tate, ontxena komodo. Hori da, gaur eguneko Jaruzki le bat, da hori jendelen, Julio Cesar Najito azonda kanten dau, baina nire gexe guztien azta metzu kantaen da berin, beran papera. Eta gero, behin baten, hau da anekdota bat, zeue kantantiza zen aldein eta hori, behin bat, hori eton dana konkursu kantune Bilboku ekudizatxupe bai. Ekusinazun Bilboko konkursun. Eta gero guri etorri esangasku, otorren humor, egon da zeudak arazon bat erokira benin, gobana etorri xandik, eta nik ezautu neban, ez da inungu zan, ez da ukraniani, rusi, nungu zan, soprano bat etorri zan. Berta konkursure? Konkursun. Armeniak irabazi ban. Azkana bai, nina berretan ondala 8 urte ero. Geixa. Eta ekarri ben, ez oban la ondo. Etorri zan, beran horrea zen, da, ingenun esplorazioi, da sartu netzan, zuek erakusi estroboskopixi. Hori da. Ez zena, joder, jazta. Da berak, olantxe ez da, no es eso. Baraiz ekusizun, ez da hori. Jode, eukan, ahozkorta bat paralizata. Bai. Baina eukan, betitxekin, da berak ez da, no es eso, ez da, jazta, jode uste. Ez da izan gazun lorun. Hori izmara, eta bera, etorri zan, beran masuru, eukana, zenda ez da, zo zer dauk, jo, nik entzuen entzan, boz bat, ezena, jo, nire belarri ez da. Nik ez do presioten, baina ikasenan gauza bat. Guri ez gunin, zuen masu, gero da nala, zo zer dauke, zo zer dauke. Zo zer dauke, bai. Da guke, engoro, mila estroboskopisa, eta, jo, dakuzezu, lineala, perfecto, la onda mukosa, frekuentzixi, grabata dana ondo,
refluju Eta puñetero. esaezu, dana ondura, da esaezu mazuk, ez da? Jo, ba, ez da. Eta nik goixik azin eban, ez ez tenin, hori, efectivamente, da... Danak afektaten gatxu, zahera eure. Lehen esan dutena, ezke gorputzeko erose afektatzen dau, instrumentu modifikatzen da, eta reajustaen bizu, ostra, gaur esna, ez da izan, baina kanta enbirdot. Azte zaprobak etxen, da, tenzinoi, esan duen, arnazine, proiektzinoine, zatezu nuna flakeaten, aretxei, tak, enbirdot koloka eta berantok izan epini. Gero, emozioik aldetik batek izan dena, hori oso importantire, ze, sasoi baten, bisa gaina, koetaneak izan zin, tebaldi te kalas, eta kalasek gexa emozionate ban. Bai. Gexa emozionate, tebaldi zan, nero ez teknikoki be, potentia eta hori gaua, baina besti gexa emozionate ban. Eta hori, eta beste kongreso baten, esaten hori, nun koloka birde boza, ez? Goxan, en el vértice, botateko agudu, minezel, nun koloka birde. Zoratu txengo. Eta nik erantzun horien entzun dutena, berazan, profesor de canto, otorrinu zan, alemana ero ez da egin zan, Ameriketako kongreso baten zan, ez zan, boza epini birde entzulin belarri zan. Bai, oso agradabli zan birde. Eta ejemplo bat epintxego, por ejemplo, zelan repertoxo aldatzen daben, ero nahi daben aldatu batzuk, Juan Diego Flórez, por ejemplo, oso fama, oso ezaunera, ez? Tenor ligero, de gracia, baina bera nahi dau lirismure saltu egin, nahi dau tenor liriku izan. Eta ez dauket neutzate, ez dauket tinte bat ipez, nitzat txiki oso ligerure, oso Rossinian ure, baina berak hoxe saltu nahi da emonda nik usten dut, hainki sartuko lago. Ez, gainea, batzutan ez da izaten hasta momentu. Egixera, nausitxak geniala, gorputzak hartzen da bela sendotasun bat, iluntzeko tendentzixi dakau, hautza sendotu itxen da, hautzkordape sendotu itxen di, eta tendentzixira hautza bajatea. Klasifikate zatxuenin, normalin hautz baten, zailkatze zatxuenin, eta dudibara, biren hartin, ezkeztakat argi, zetezirturea txik eta koloria txik eta biren hartin dudibara, beti maso guztik aukeratzen dabe goiku. Goiko tezitur, osea, biren hartin bara beti goikun klasifikate zatxue. Zeurak esaten da, antela duda, beti be ligerure. Gorputza takarrelako tendentzixi asentatea. Asentatea eta grabea botatea. Orduan, ahotza flexible, ligero, fresko eta natural mantentzeko, beti pentsamentu eurak hartzen dabe ligero eta klasifikate zatxue beti rol ligero hau batan eta fresko hau batan, ez da esplikana zen. Bai, ze geure tendentzi xire berutz jutea. Beti grabea jutea eta edadi kaurra enala hautza sendotu itxen da. Sendotu itxen da, hartzen dau gorputz gexaua eta iluntasun gexabe bai. Hartzen dau. Eta biharrape bai, teknikipe bai, zemaz eta bihar gexain hartzen dau, volumen gexaua eta kolore gexaua. Eta horre askontu zebeli berde. Danak zeilkatzezatxue beti, antela duda, gorutz. Bai. Bueno, eskerrik asko leire, txalo bera bat emango zau. Eskerrik asko.